Eta Joseba Arginanoren gozoak probatzen ditugu mitartean. Jode. Jode, Joseba, kristana da. Joseba, hasi baino lehen, etorri hemendik aurrera nahi duzunetan? Gure kasako atea betik abali. Nahi dunetan ez, astero, esan, bestela igual ez da etorriko. Joseba Arginanoren ibilbidea, Jan Andreu. Goxo-goxua da Joseba Arginanok prestatzen duen guztia. Abizen horrekin, sukaldetik gertu egon behar. Carlosen semea eta Ebaren iloba izan da, sukaldearekiko maitasuna odolean darama. Aiala Ostalaritza eskolan ikasi ondoren, Pedro Subijanarenera joan zen. Akelarre jatetxera hain zuzen ere. Bartzelonan eta Frantzian ere ibili zen postreen sekretu guztiak ezagutu nahian. Eta behin dena ondo ikasita zeukanean, etxera bueltatu zen, Zarautzera. Carlos Arginano jatetxean gozogintza arduraduna da. Eta horretatik aparte bere gozotegia dauka, J.A. Zarautz. Gaur egun programa berri bat egiten ari da telebistan. Nova katean, kozina abierta saioa. Bizitzari azukrea bota behartzaio. Eta horretaz, asko daki gure gaurko gonbidatuak. Gaur postrea, zure kontu, Joseba. Joseba, zu sukalde inguruan, betianik ibili izan zara edo. Baina horrela, erabaki, benga ba, ni ere sukaldari izango naiz betirako, noiz erabaki zen edo, nolatan edo. Jan. Beno ba, ni gaztian izanean ikasten eren itzan ona. Hori ere aitatikan ekarriet. Hori ere erentzia da. Eta eskola bukatzen nahi nintzen enekin zein. Egia esan nik mekaniko, nahi nun motorra askar jutia, kotxia, tal. Baina esan zin aitakin datxian daitzen nahi izango, bueno. Nola guantik ez nagaten garbi, aurrenen gotena da, sukaldaritza ikasi, gainare bai uda askotan egon nintzen restaurantian lanian. Eta horren bitartez, ikusi nun, bai gustatzen zitzaitela, apropos ondo ateatzen zitzaizkitela gauzak, eta jo nintzen eskola bukatuta gero, Bartzelona. Urtebete hon nintzen Bartzelonan, bueltatu, eta hor guan digan gaztian nintzen, 18 urtekin bueltatu nintzen, Australia jo nintzen ebai, inglesa ikasi, 6 hilabete hon nintzenan, baina nahi gustatzen zitzaiten, ogila eta txokolatia asko gustatu zitzaiten. Eta hor dune bai, gero Suitzara jo nintzen. Suitzara joan, eta ikasi ogilak nola egin, teknika berezi batzuk ekarri, eta guain 8 urte, 24 urten eskala, eskola aldatu genuen lekuz. Eta eskolan gune bat gelditu zen libre, eta ni nola hainbeste gauza egiten ditun restaurantian barruan, area junitzen, obradorian gauzak itea, eta horren bitartez, iten nun, bai, eskolai eta bai, Arginanontzako reposteria, ez da? Eta 2 urte pasata gero, neguan triste gelditzen izan, zera guk hotelian udako gauzakin, daite dugu gauzak. Esan genuen, bueno, denda montatukoet. Herrian, gainean ikiten dituen gauzak, kanpotarrak eta probatzen zituen, kanpoko jendia jatezun, da herriko jendiak etzun ezautzen. Zer egiten duzu, Joseba, ez dakigu? Eta jendia etzan juten Arginanoan jo, guen zea gehiago da, baina herrian etzan ezautzen. Denda bat iriko nuen, jarraipen amateko udarakoan neguan, eta herritarrak ere bai, guk iteitugun gauza naturalak onak eta dastatu dezaten. Eta hola, guain hemen ja 5 urte den da irikin nula, eta guztua. Bakarrematek, Josebaren lokala bisitatu nahiko alu, eske izena ere kurioso dauka. Ja da, Joseba, Arginano. Ja, Zarautz, Kutixi, denda, bread, chocolate and more. Eta horrelakoak dastatu. Aitaren izena atera da, noski. Zura aita fenomeno hutsa delako. Bai, ez da? Bakizue, bai ez, bai, fenomenua da, eta izan da eta izango da. Izango da. Bai. Izan den fenomeno hortatik guk lagintxo bat ere bildu nahi genuke. Begira, ikusi. Hortxe, Carlos, Olentzeroren pare, aita semeak ere bai. Hor, 6 anai arreba zaretezuek denera. Bai. Zuzara, anaietan gazteena. Bai. Ze giro dago etxean? Girua oso ona. Ondo eramategea, bakoitzak gure bizitzak hau, baina elkarrekin oso ondo eramategea, lan nahi edo elkarrekin ebai deportian jolas ibiltzegea, leheno gehiago pelotan, gaztego ginenako guain gehiago golfian,
Gero Aritzen nahi zarete? badakatri bai arrantza asko tortzea lanerekin. Eta bai, oso harreman hona dakau, oso harreman hona. Zuek etxean ikusten duzu Arginano? Ba, nahi ez dit ondo harrapatzen. Nahi lanian harrapatzeit eta iristen nahi zenian ja pasata dago. Baina eta Egia ez dakit. esan, bat daunian da txian gaudenian, Bai. bai, ikuste dugu. Osea, iritsi eta begira eta telebistan geratzen zarete eta ikusten duzue? Bai, noski Bai. baietz, bai. Gero etxean ere Gero horrekoa da, batzutan edo? segun ze txiste eta segun ze lotzan mateigu, baina bai, ondo. Bestela Bai, etxean ikuste olakoa dugu. da. Bueno, dano bezala nik uste eguna dazka, bai. Nik egia esan entzun dituten txiste sorta hundilena aitakin da. Gero, behare bai lagun asko gonbidatzen zituen baserrira, etortzea, baskaita, eta oroitzapen badakat behin Axel Saustar batekin nahian oso launa dela, eta ere bai oso txiste salia dela, eta afal hostian, afai hasi txistia botatzen da, ezin, atea inber, gelatikan. Txixa diteken, beste par. Ez da txarra Zu, hori. aitarekin tratu hona daukazu harreman hona, esan nahi dut. Bai, oso ona. Aita oso ezaguna da. Hori Joseba, ze izan da, zure mesederako edo kalterako? Ba, ni uste mesedeako, kalteako ez. Ni uste, nik oroitzapena garenetik beti izan da, oso famosua, oso famatua, eta hola ezagutu dut, eta guk bizitza hola eukio. Ez dakit ze izango zan, ez balizan basan famatua, baina ni uste beti lagundu digula, bai lekutan errexako sarteko, errexako ibiltzeko, lagun, bai. Kalderik izan da. Dena alde. Kalterik ez.